Ohikoa da eredu sozialdemokratatzat Europako iparraldeko edo erdialdeko herrialde batzuetan garatutako eredu sozioekonomikoak hartzea. Egia da alderdi sozialdemokratek paper garrantzitsua izan dutela eredu horietako batzuen sorreran. Baina akats larria litzateke testuinguru historiko jakin batean aplikatutako politika zehatzak, eredu sozialdemokrata berarekin nahastea. Sozialdemokraziak, bere historian zehar, estrategia oso desberdinak garatu ditu. Une batzuetan iraultzaileak izan dira, beste batzuetan erreformistak, eta azken hamarkadetan, baita politika kontserbadore edo neoliberalak ere. Horrek erakusten du sozialdemokrazia ez dela politika multzo bitxi bat, sozialdemokraziaren muina beste nonbait dago. Gakoa soldatapeko langileen interesen defentsan eta demokraziaren babes irmoan dago. Erreferentzia hori funtsezkoa da, erakusten duelako sozialdemokraziak eredu sozioekonomiko oso desberdinen alde egin dezakeela. Baldin eta helburua langileak eta interes orokorra defendatzea bada, eredu horiek oso desberdinak izan daitezke. Enpresa publikoen pisu handiagoa edo txikiagoa izan dezakete. Zerga bilketa maila ezberdinak, edo merkatu askatasun handiagoa edo mugatuagoa. Gakoa ez da neurri bakoitza berez, baizik eta politika horien atzean dagoen norabidea. Kontzeptu horretan sakontzeko, herri ekonomiaren ideia erabil dezakegu. Herritarren eta langileen zerbitzura dagoen sistema ekonomikoa, elite korporatibo edo oligarkikoen interesen zerbitzura dauden ereduen aurrean. Azken horiek, berez, batera ezinak dira sozialdemokraziaren funtsarekin, herri ekonomia horrek oinarri argiak izan behar ditu. Lehenik, sistema ekonomikoa herritarren zerbitzura egon behar da, eta ez elite korporatiboen zerbitzura. Bigarrenik, enpresa handiek gobernuen mende egon behar dute, eta ez alderantziz. Bestela, langileen interesak eta demokraziaren oinarriak ahultzen dira. Hirugarrenik, zein sektore izan behar diren publikoak edo pribatuak. Gastu publikoaren maila edo kudeaketa ekonomikoaren ereduak interes orokorraren arabera definitu behar dira, eta ez interes partikularren arabera. Itxuraz, kontzeptu sinpleak dira. Baina barruan funtsezko ideia bat daramate. Demokrazia eta langileen interesak ezin direla banandu. Jakina, ezin da espero gobernuan dauden alderdi sozialdemokratek printzipio horiek beti beren jardunaren oinarri zuzen gisa aplikatzea. Baina helburu argiak izan behar dute. Helburu horiek markatzen dute politika ekonomikoek eta estrategiek zein norabidetan jo behar duten. Hor dago, azken finean, sozialdemokraziaren benetako neurria, kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak. Diruz lagundua.